Iup! Saretik natorren barritxu nauzue, sarean nago, sarea da nire eremua. Eta zuek, sarean ba altzabiltzate? Euskararen islada sarean guztion artean zabaldu behar dugu. Gure hizkuntza zahar berritua sustatzen laguntzeko prest? Bai ez da, argitaratu, zabaldu, partekatu, euskara sarean josten! Hori da nire bete beharra. Zuek ere nirekin bat egin nahi baduzue, euskararen etxean nago, euskararen interpretazio zentroan, gure euskarari buruzko edukiak zabaltzen. Non, saninazion, zatozte ni eta ni bezala euskararen alde egiten duten beste asko ezagutzea. Zure zain gaude, ni euskararen alde, bera ere bai, bai eta hangoa ere, eta zu, euskararen alde altzaude? Egidazu retuita, klikatu atsegin zaitu dela, sare zabalean, ikusi gaitzatela!